gara zaharren etxe hitzarmen duin bat eskatzeko. Azkenean desberdintasun handiak daude segun non egiten duten lan zaharretxeko langileak. Zaharretxe batzuetan hitzarmen propio bat dute eta orduan desberdintasunak izan aldira euneko 30 eta urtero 100 ordu gehiago egiten dituzte besteak. Patronalak ez du nahi hau aurrera eramatea eta hemen egongo gara, jarraituko dugu borrokatzen eta hori hitzarmen berri bat eskatzen, duintasunekoa eta merezi duguna.